Zain azaluko dizuegu asmatuaren jolasa. Eta bere izena Diana Divertigarria da. Horretarako, bi talde egin behar ditugu eta talde bakoitza lau ikasle. Eta gero, bi ikasle egon behar dira apuntatzen. Taldekide bakoitza pixika behin bota behar du. Azkenean, taldekide punto guztiak banatzen dira. Puntuazio gehien irabazten du, taldea irabazten du. Plazaren helburua talde jolasa da. Pixika daukizu zen barruan gelditu behar da eta marra ikutzen badu puntuazioa zero izango da. Lurrean margoturik dagoen marra bota behar da. Berdinketa badago bi taldeen artean puntuazio gehien lortu duen taldekidea bakoitza behin botako dute berriro. Puntuazio altuen lortzen duena irabazten du. Gero nivel, vale.